gaurkoan Juran San Miguel eguna eta zu hemen motozerrakin, kontatu guzu zertan ibiliko zaren zerringo dezu. Bueno, hiru enborrek herritut, eta hiru ingotut. Ordu eta laurden batean hola, eta ze irudi ingotuten da hoi, normalea ez esaten. Sorpresa beti politio izaten da. Ez dakit, lan hontan jende asko ibiltzen dan, jendeak bitxikeriaz edo ezautzen du, ikusten du. Bueno, hola profesionalak ez da biltza asko. Hemen bertan ingurun ni bakarra ibiltzen nahi normalen, ni o bilaun ibiltzea besteikoak. Hor kanpoan sorian da bado ez pareja bat. Jo, gu kompetentzi egiten bizkata azten die batzuk, sila bat egiten daola, baina hortik aurra ja zaila egiten zei eta gure sila bat egitetik hasi ginen, negoen ja lan berezi egiten jau eta hortako ja berezko handia berdezu. Erresa alda? Ez da erresa, ez da erresa. Holako makinatik nintia, eta geho normalen denboan kontra egiten deu, resaga bezala egiten deu, markatu gabe egiten deu, da ez da oso erresa. Da batzuk arkatzagin dibujatzen duen bezala, motorzerragen dibujatu ertezu. Eta zaletasuna edo nondiken atorkizu? Hau, bueno, aurna gaztean itzela aizkora mundu nebasan debi nintzen. Eta geho, aizkoran aitzekore jende asko zegoan da, herriko festatan okortu zitzaion, sila bat iteko konkurso jarri gendun, herriko 6 laune, eta sila bat iten daula ziginen. Eta geurrun urtean bestea gauze zailagoa, eta aldameneko herritik deitzen da hasi zien da, hoen Espainik gehien egin biltzen naiz. Zerrera izaten du egur lanketa honen jendean gan? Jendeak nola ikusten du? Jendea ondo ikusten du, gaina da oso kompletoa da. Umeak oso gustu duten die, helduke gustu duten die. Artea da, dena artea, imaginazioak lan nahi merdezu eta gauza politia da.